Kaixo artistak, gaur Sam Fam jolasa ezagutuko dugu. Gehiketak eta bestera gehiketa batzuk egiteko aukera ezin hobea, gainera era divertigarrian. Beraz, nola hasten gara? Ume bakoitzak 5 fitxa txuri eta 4 fitxa urdin hartu behar dituzte. Eta horrekin, pentsatu behar dute, beraz nik oraintxe bertan, eraiketa baten bat pentsatuko dut. Beitu, hemen komodin bat dago. Nik aukeratuko dut, 5 ken bat, berdin, 4. Eta orain, beste norbaiten txanda da. Jarriko du berea, baina zer gertatuko da? Poliki-poliki, pilo bat osatuko ditugula. Imaginatu zenbat aukera daude. Nik hori behin esan da, gogoratu, kenketa esan behar dudala. Kasu horretan Sam, zera suma, gehiketa, baina beno, moldatu aldugu. Eta orain, besteek bat hartzeko aukera dute. Berdin da, urdina ala txuria. Eta hurrengoaren txanda da. Imaginatu nik hori osatu dudala, baina horrela ez du balio. Egin beharko nuke horrela. 12, ken 6, berdin 6, eta esatea jokalari horrek, kenketa! Eta orduan guztiek hartu behar dute bat. Eta karo, imaginatu batek ja bederatzi fitxa zituen edo 10 fitxa, orduan ea lortzen duen. Eta ja zein da helburua bukatzeko? Azkenean irabazlea izango da fitxa gutxien daukana. Gustatzen zaizue? Hau adibidez txoko batean egin daiteke. Beno, interesatuko zaizuelakoan oso merkea da, gogoratu, beste bat arte.